Airearen temperatura 0 gradutik beherakoa bada eta hezetasun nahiko badago, izotzezko kristal txikiak sortzen hasten dira. Kristal horiek elkarren artean talka egitean, hodeiaren barruan haziz doaz eta elur malutak eratzen dituzte. Tamaina nahiko handia dutenean, grabitatez erortzen dira eta elurra egiten hasten da. Malutak erortzean geruza beroago batetik igarotzen badira, urtzen hasten dira eta elur busti edo euri bihurtzen dira. Elurrak aire geruza heze bat zeharkatzen badu 0 gradutik pixka bat gora, malutak elkartu egiten dira eta elur maluta oso handiak sortzen dira. Elur malutek aire geruza oso hotz eta lehor bat zeharkatzen badute, elur hauts bihurtzen dira. Lurra nahiko hotz badago, erortzen den elurra bertan gelditu eta pilatu egiten da. Orduan esaten dugu mamitu egin dela, eta hain zuzen ere, elur kota deitzen diogu garaiera horri. Kota horretatik behera elurra egin dezake, baina zuritu gabe. Mamitzen ez duen elurrak ez du arazorik sortzen.